www.radiomoja.info. Dakizuen bezala urriaren bian hildako bat egon zen, Burlatan, Herripagaina auzoan. Hildako hau, aipatu den bezala, Adania enpresanetako egiten zuen lana, subkontratatua zegoen, hogeita bi urte zituen. Eta esan nahi duguna da gaurkoan, salatzea istripua nola ez, eta esatea istripua hau berriro ere ez dela kasualidadea. Langile hau subkontratatua zegoen, normalean eraikuntzan ordu pila bat sartzen dira lanean, soldata basuak irabazteko, subkontratazioak egiten duena da prekarietatea areagotu, eta argi utzi nahi dugu egoera hauek eta heriotza hauek badituztela erantzule zuzenak, badituztela arduradun politikoak eta enpresariak nola ez, eta ekidin daitezkela beharrezko neurriak hartzen badira. Gertatzen dena da, enpresariek beti lehenesten dutela beraien irabaziak handitzea, eta prebentzio neurriak uzten dituzte albo batera. Ordan nola ez, salatu oso modu gordinan eta bortitzean heriotza berri hau, 11 dira dagoeneko Nafarroan aurten egon diren hildakoak, eta onartezina da. Horregatik gaurkoan ere interpelatu nahi dugu Nafar gobernua, benetan presioa sar dezan, berezku dagoen guztia egin dezan, ez dezala bestalde batera begiratu, ez dezala esan bezala diru publikoa inbertitu, elkarrizketa sozialean edo estelako gauza batzuetan, eta egin behar duena da, derrigortu enpresak benetan neurriak har daitezen, irabazien gainetik, eta berezkiu dagoen guztia egin dezala institut bat gehiago ere goneta dira ekibiteko. Onarte zina da, norbait lanera joan eta kutxa batean etxera bueltatzea. Orduan, esan bezala gaurkoan, Nafar gobernuare interpelatu nahi dugu, beharrezkoak diren neurri guztiak arritzen gauza hauek ekibiteko eta enpresak derrigortzeko benetazko neurriak hartzen enpresetan.